Haupa danori, hemen, Don Zabala, Santo Femitxik, bi barri emotera nator, lehenengokua da Euskal Herriko historiari buruzko talde txikitsu bat osatu dugula, Lekitxon, eta bigarrena da talde hau estrenako gula, deia da graditzen den, liburu aurkezpen bat ez. Liburu aurkezpen hau, ekainak 18 ospatuko da, Lekitxon, kulturretxean Arratzaldeko 7:00. Nire esperientzi propioz, esan aldot, mota honetako kongresutara jente gitxi etortzen da, eta are gitxio dizela etortzen dizen emakumeak. Hortaz, bereziki animan diotaz emakumeak liburu eta gure taldien aurkezpen honetara. Eta hau dana zertarako? Iruditzen zat, esango nire metafora bidez, histori bako herri bat, memori bako pertsona bat moduan dela, nondik datorren ez dakizena, eta nekez ulertu aldabena bere orain aldiza, eta are gatxao daukola etorkizuna begiratzeko. Orduan gure historia atzera begiradia, etorkizunera begiratzeko modu bat izan leikela pentsatutelako. Eta era berian, gure historia geuk osatu birrugulako. Eta ez dugulako itxibia rinori kontaten gure historia. Geuk eraiki beharreko gauza bat da, eta geutzako eraiki beharreko gauza bat. Hain zuzen be, usteot, bizirik mantentzen garila, gure memoria kolektiboa mantendu dugulako. Eta honetxeaz, agurtu txotzuet, paisaia eder honekin. Aurten, 500 urte ospatzen dira, Bizkaiko Foru Zaharra berriztatu zanetik. Oso posible da, ez dakiu segurtasunez, baina oso posible da. Gernikako batzar nagusizetarako deietxekua edo deiadarra oiz menditxik etxen egin izana.